Xavier Kolonbiara joan zeniaz, irakaslea da bera eta proiektu berezi batean lan egiteko aukera izan zuen. Ni pertsonalki honintza proiektu baten sala Amaga herrisa, eta han lan arriskuan, minetan eta lan arriskua daukain umiekin honintzan lanean. Izaskunek berriz enpresa ikasketak egin ditu eta Perun izan zen kooperatzaile gobernuz kanpoko erakunde batekin. Udaletxitan eta batez be emakume eta nekazaritzan munduan. Izaskun eta Xabik bezala, aurten 20 eta 30 urte bitarteko beste 100 gazteek izango dute Amerika, Asia edo Afrikara joateko aukera. Eusko Jaurlaritzak ez du programan aurreztu nahi izan, funtseskotzat jotzen baitu. Eta arro esan dezakegu proiektu honetan euro bat behar ez degula kendu. 3 hilabetez izango dira kanpoan uztailetik urrira bitartean. Parte hartu dutenek argi dute esperientzia aztezina eta aberasgarria izan dela. Ni bertako biziposakin da bertako bizitza ikusteko beste ikusmalde horrekin asko ikasi dut. Pia bat aportan hau, da merezia honi mundu guztiari gomendateotza, gizon esperientzia lako, pia bat ikastozulako. Euskadiko gazteak lankidetzan programan izena emateko epea ostegunean zabalduko da. Cualquier clima, soy una fábrica de humo, mano de obra campesina para tu consumo.